dira, Madriletik ze gaztaro, Afrikaldetik Merilaraino, eldu zirenak lehenago. Irungo harrera sarean nabil, haiek laguntzen oparo, ta Baionara joan daitezen, lagundu ditut luzaro. Muga inguru hau bilakatu da, tragedia baten margo, lehen patua beltz-beltza zuten, ta orain are beltzago. Mamadu Jibril eta Mohamed, beren izan eta izen, gutik dakitetani frantsesez, naiz han aiekin aritzen. Diada beldurrez nola ez diren, muga alderat urbiltzen, mendi aldean edo errekan, sendak dituzte segitzen. Agintariak ta herritarrak, usutan dira aritzen, bidasoako uretan ea, ezten beste neo hiltzen.